Gaurkoan Oian Eder Indakotxea dugu hemen, Barainaingo alkatesa, ongi etorri Saloa telebistara. Eskerrik asko. Bueno, Barainaingo festak igandera arte izan ziren, ezta? Ze nolako festak izan dira aurtengoak? Bueno, oso festa alaiak eta egia esan parte hartzaileak ere bai. Pentsatzen genuen eguraldiak edo gutxienez arriskua bazegoen euria egitekoa eta pentsatzen genuen horrek festak baldintzatuko zigula, arrisku horrek, baino aurreikuspen on bat egin genuen, jarduerak eraman ditugu leku itxietara, gehienetan, eta jarduera guztiak egin ahal izan dira, jendeak ulertu du oso ongi leku aldaketa hori, ez da inolako gaizki ulerturik egon, eta hortaz, zentzu horretan positiboa, eta parte hartze aldetik batez ere jendetza, etorri dela festetara. Leku itxiak, hori da aurtengo ezberdintasun bat? Bai. Hori azken batean da eguraldiaren beharretan sortzen den kontu bat, ez da? Hori ezin dugu aurre ikusi, aldiz programaren prestaketan urtarriletik daramagu, eta hortaz eguraldien aurreikuspenak bertan ez dago jakiterik, ez da? Baina, hori izan da, festak hasi baino 2 egun lehenago egin behar izan dugun lan bat, eta lan gainera koordinatu bat, udaletxeko hainbat arlorekin, eta bere fruituak eman ditu. Programa aberatsa izan da, eta aberastasun hori mantentzea lortu dugu. Urtarriletik hasi gara prestaketan, ez da bakarrik udalaren prestaketa bat, bada ere herriarekin batera egiten den prestaketa bat. Parte hartzea lehen aipatu dut, ez da bakarrik 5 egun horietan datorren jendeari eskaintzen zaiona, baizik eta eskaintzen den hori nola antolatua den. Eta esan dudan bezala, urtarrilean hasi ginen prestaketarekin, prozesu parte hartzaile bat martxan jarri genuen herriko jai batzordearekin, bertan herriko elkarte desberdinek parte hartzen dute, baina hortaz aparte ere bai, udal taldeek parte hartu ahal izan dute, herriko persona bakanek ere bai parte hartu ahal izan dute, eta orokorrean lortu dugu programa eta ekintza anitzak egitea, eta zentzu horretan ere bai oso balorazio positiboa, prestaketan eta egunak bertan ere bai oso politak atera direla. Elkarte ezberdinekin orduan antolaketa? Bai. Eta... Bai, hori elkarte desberdinekin, honezkero ia zelanketa ikaragarria egin zen. Iaz bai antolatu zirela eragile desberdinekin, lan talde desberdinak sektoreka, esan dezagun, ez da? Iaz antolatu ziren uste dut 6 talde, emakumeena, gazteena, umeena, helduena, ostalariena, eta talde orokor bat ere antolatu zen. Talde orokor hori aurten ez dugu planteatu, zeia ikusten genuen orokorrak ziren jarduerak, biztanlego guztiari dibiratutako jarduera horiek, bazutela antolaketa berezi eta propio bat, ez da? Hortaz hori atera genuen antolaketa propiotik. Eta lan egin dugu 5 lan talde horiekin, ez da? Urtarrilea martxan jarretzen prozesua guztia, eta apirilera arte luzatu genuen, aste santuaren hasiera arte luzatu genuen, proposamenak egiteko aukera, lantalde horiek banaka aritu ziren lanean. Proposamen desberdinak egin zituzten eta apirilaren 26an egin genuen batzar ireki batean, honezkero jaso genituen udalaren aldetik, udaletxean jaso genituen proposamen horiek guztiak, eta egun horretik aurrera hasi ginen lotzen, kontratuak prestatzen, hitzarmenak egiten, aurrekontuak isten, eta izan zen lan teknikoago bat, ez da? Udalari egokitu zitzaion, hemen aipatu behar da, kultura teknikariak, langileak egin duen lan guztia, egia da, izkutuan egoten den langile bat dela, baina azkenean berari esker ere bai ateratzen direla kontua guztia, zebera da azken momentuan koordinatu behar izaten dituena jarduera guztiak, talde guztiak, elkarte guztiak, proposamen guztiak, eta berak egiten dituela baitere kontratu mota guztia, plieguak, dena, ez da? Lan tekniko hori berari dagokio. Eta egia esan aurten oso goiz hasi ginen lanketa horretan, prestaketa horretan, eta maiatzaren hasierarako genuen egutegi bat, proposamen itxi bat, ez da? Eta horrek eman digu bidea, gainotzeko hilabete terdian, aipatutako kontu tekniko guztiak egiteko. Eta lortu dugu, pentsatzen genuen hasi ginean urtarrilean lanean,
luze joko zuela honek, eta egia esan luze jo duela, baina harremanak oso onak izan dira, oso naturalak izan dira, hain justu ere iaz egindako lanketa horrengatik guztiangatik, eta zentzurretan ere bai, parte hartu dugun talde guztien balorazioa, ez bakarrik udalarena, elkarteena ere bai, positiboa izan da. Antolaketa orduan urtarriletik, baina ere festak direnean ere udaletxetik nola bizitzen da? Bueno, udaletxetik egia da beti urduritasun puntu batekin bizi dela, ezta? Eguraldia gainera ez dakizunean euria egingo duen, hotza, berua ez dakizunean, urduritasun puntu bat gehitzen du horrek. Eta, bueno, egia da aurten lehenengo aldiz, programa zein zen jakinda, eta udalak bai edo bai ekintza batzuetan parte hartzeko ardura eta konpromisoa hartu zuela, alkatetzatik bidali genien, udal talde guztiei bidali genien ekintzen zerrenda bat, ezta? Guk pensatzen genuen bai edo bai, parte hartu behar duen nuela ekintza horietan, eta hortaz, saiatu gara lanak banatzen, kanpoan inorrere zuzten, eta zerbait inklusiboa antolatzen. Eta horrela, taldeek ere bai horrela ulertu dute, eta animatu gara, persona desberdinak, zinegotzi desberdinak, animatu gara jardura desberdinetan parte hartzera. Horra aipatu beharra dago, justo txupinazoaren momentuan, atxaldeko 7etan, asteazkenean egin genuen ekitaldi hura, txupinazoaren hain justu, aipatu behar da ere bai ordu bete lehenago antolatu genuen sari banaketa, bertan saritzen dira, 6 hilabete hauetan, urteko 6 hilabete hauetan, udalarekin batera lanean aritu izan diren personak, kartelen lehiaketan, bai helduen eta bai umeen kartel lehiaketan, bajerak, fatxadak apaintzeko sari banaketa ere egin genuen, hor ere hainbat bajerek parte hartu zuten eta sari banaketa egin zen, justo asteazken egun horretan. Eta gero baita ere berdintasunaren alde, pegatina batzuk eslogan bat egin genuen, eta hor ere bai sari banaketa bertan egin genuen. Hain justu ere, asteazken goizean antolatu genuen lehenengo aldiz aurten ere, herriko adinduenekin, urte gehien zituztenekin bisita, eta hori ere oso politia izan zen, eskertu zeguten pila bat, eta errekonozimendu hori ez da, bi emakumeen gana joan ginen, beraien kasunetan erresidentzetan bizi dira, eta hortaz beraiei bisitan joan ginen, beraien familiarekin ere egoteko ere izan genuen, eta oso politia izan zen. Eta, egun hori asteazken hori indarrez beteta hasi genuen, eta gero, joan gara, ostegunean, ostiralean, larun batean, hainbat jarduera izan ditugu ere bai, eta, udaletxetik jarduera zehatz konkretu horiei, babesa ematen saiatu gara. Beti esker onarekin hartzen gaituzte, esku zabal-zabalik, zer esanik ez, jubilatuen klubean, edo antolatzen dena ostegunean aurrekin egiten den txupinazora, edo jaio berriei egiten zaien omendaldi txiki horretara. Holako ekintzak beti oso begi honez hartzen dira, eta gu zinegotzi bezala eta ni nola ez alkate bezala, oso momentu politak eta intensoak izaten dira. Beraz, urduritasuna bai, intensoa ere bai, ardura ere bada, lana ere bada, baina azkenean polita ere izaten da. Adin guztientzako festak orduan. Bai, hala da. Hori izan zen ere bai, pestak abiatzerakoan irizpide bezala jarri genuen irizpietariko bat, ezta? Anitzak izan behar zirela pestak, beraz planteatuko genuen edozein jarduera, aintzat hartu hartzuen ere hori, aniztasun hori. Aniztasun hori jardueretan, aniztasuna plazetan, espazio desberdinetan, badakigu Barainain badela oso antropologikoki oso gizarte zehatza dugu, oso konkretua dugu, eta aniztasun horri erantzun behar diogu. Hori izan zen ildoetariko bat, irizpidetariko bat, beste irizpidea izan zen, berdintasunaren aldeko jardurak izan behar zirela, ekitatiboki banatuak izan behar zirela, bai gizonezkoentzat, bai emakumezkoentzat bideratutako ekintzak izan behar zutela, hori bigarren irizpidea zen. Hirugarrena izan zen, hizkuntza aniztasunetik aztertu behar zela, eta zentzu honetan nola ez, bai euskerak eta baita gaztelerak, biek ala biek izan behar zutela ekintzetan kabida bera, eta laugarrena, joan zait, espazioetan, hori da, inguru giroarekin ere errespetuz izan behar zela, ezta. Eta orain pestak pasatu direla, ikusi dugu hain justu inguru giroarekin eta giroarekin errespetuz jokatzea zeinen garrantzitsua den,
datu batekin, ez da? Azkenean, garbiketa zerbitzuek zenbat beira jasotzen duten, eta beira horrek suposatzen duen arriskua, bai oinezkoentzat, eta nola ez baitere, gero bilketa horretan jardunean, lanean, dabilen langile guztientzat ere. Hortaz, ze importantea den errespetuz jokatzea gure inguruarekiko eta baitere gainontzeko personekiko. Eta, lau hildo horiek, aipatu ditudan horiek, izan dira pesta hauetan ere bai, ardatza. Eta hortaz, hori ere bai, berrespetatu dugu, eta hori ere ongi baloratzen dugu. Eta horrekin ere, datorren festentzako ere ja gauzak apuntatzen, orduan, beren kontua, esate baterako. Hori da, berearena hartuko dugula, nik uste dut zerbait garrantzitsu bezala, ikusi dugu, hondakin asko sortzen ditugula, hondakin asko sortzen dugu, eta hor beirak, ez da, beirak garrantzia handia du. Nola ez, jarraitu nahi dugu lanean, aipatutako lau hildo horiek, zehar lerroak diren hildo horiek landuz, nola ez berdintasun ikuspegia ez bakarri festetan, urte osoan, udal bezala presente dugun eta izan behar dugun hildo bat dela, eta horretan lanean dihar dugu, eta jarrituko dugu nola ez, eta gainontzekoak ere bai, euskara normaltasunez bizi behar dugu herrian, eleanitza garenok zentzu honetan, akaso, zenbaitetan bizi izan ditugu festak, isiltasunetik edo akaso pixka bat konpleju horiek hartuta, aurten martxan jarri dugu plantamendu berri bat eta bazen kamiseta eslogan bat atera dugu, kasu honetan Antxengo udalak prestatutako eslogan bat erabili dugu, baina gure egin dugu, ezta? Nirekin euskaraz, zuk nahi baduzu eslogana hartu dugu, eta hori gure egin dugu, eta kamisetak egin ditugu, hain justu ere, lanean genbiltzan jendeak janzteko kamisetak ziren, baina jendeak ulertzezan, geure egiten dugula baitere, zera aldarrikapen hori ez, guk euskalduna gara, gurekin euskaraz egiteko aukera duzu, eta hortaz egizu gurekin euskaraz. Eta hori ere bai, urtean zehar, landu nahi dugun kontu bada. Urrengo urterako, urrengo pestetarako, bereziki landuko dugun zerbaita, ez da? Nola ez, jarraitu ere bai, administrazio bezala, instituzio bezala, parte hartzen estamentu guztietan, parte hartu nahi dugu, udal bezala, bai kiroletik antolatzen diren jardueretan, bai helduekin antolatzen diren jarduera guztietan, umeekin egiten direnak, eta aniztasun hori indartu nahi dugu, ezta? Eta aniztasun hori indartzeko uste dugu lan ildo nagusietariko bat izan behar dela harremanak sendotzea. Eta zentzu honetan, pesta hauetan martxan jarri dugu ere bai, beste herrialdetatik etorritako jendeekin eta lanketa txiki bat egin dugu. Hain justu ere, errumaniar komunitatearekin egin genuen ostiralean jarduera bat, konsula etorri zen eta guzti, eta oso politxa izan zen, baina ikusi dugu, bai errumaniar talde honek, eta baita udal taldeak, eta gerturatu zen herritar taldeak, hiruen artean indartu barritugula harremanak, eta urrengo urteari begira, harreman horiek sendotzen joango garela, baina pestetan egin nahi dugula ez bakarrik errumaniar sektore edo kolektiboarekin, baizik eta Bareñenen dauden beste talde guztiekin ere bai, ezta? Badakigu senegaldar komunitate fuerte badagoela, badakigu baita ere poloniar talde potente badago, hain justu ere biztanlego hauek plazaz plaza sakabanatzen dira herrian, eta uste dugu indar berezi bat egin behar dugula ere bai aniztasun horri bide emateko eta kolektibo hauekin harreman estuago bat egiteko. Izan ere, aurten egin dituzuen aldaketen bat, da plazeetan ere ekintzak egitea, ez da? Hori da. Hildo bat hori zen ere bai, ez da? Lehen aipatu dudan aniztasun hori, sakabanatu behar da, anitzak garelako herrian, eta aniztasun hori plazaz plaza banatzen da. Abiatu dugu ere bai, hirigintzatik olako proiektu oso interesgarri bat, hobetu zure plaza izena duena, eta bertan ere bai ikusi dugu plazaz plazako aniztasun hori errespetatu behar dela, ez bakarrik estetikoa dena, ez bakarrik hirigintzari dagokiona, baizik eta modu sozial edo aspektu sozial batetik ere bai indartu behar dela, eta zer esanik ez, modu kultural batean. Eta ikusten dugu abiatutako sistema horrek edo lan horrek,
bide ematen digula hori guztia indartzeko. Barainain ez dauka auzorik, Barainain herria da, 20.000 biztanle baino gehiago dituen herria da. Herria antolatuta dago ez zabalean baizik eta altueran, eta hortaz hori ikusita, ezaugarritasun berezi hori ikusita, bai edo bai saiatu behar gara plazetara jisten. Saiatu behar gara plazaz plaza dagoen aniztasun hori hartzen eta lan hori egiten. Ez da berdina lakuan zentratuta dagoen jende mota, hain justu ere bertan etxebizitza txaletak daude, etxebizitza bereziak daude, familiak dira bertan bizi direnak. Gero daukagu lakuko errebuelta horretan ere familia gazteak bizi dira, seme alabak dituztenak, seme alabak senegotu umeak oraindik badituztenak. Eta gero kontrapunto bezala ikusten dugu herriko beste puntan, tiloen enparantzan, eskien enparantzan, justo kontrako errealitate bat bizi dugula, jende edadetua bizi da, etxetik ateratzeko komplikazioa duen jendea bizi da, festa bertara eraman behar izaten dugu, bestela festa hori pixka bat aksesibilidade hori kontutan hartu behar dugu, parkinarekin aparkatzeko momentuan ziltasun berezea dituen plaza da, eta horre ikusten dugu hori aniztasun hori aintzat hartu behar dugula. Orduan, aniztasuna adinari dagokionez eta kulturari dagokionez. Noski, kulturari dagokionez, etorrerari dagokionez, adinari dagokionez, txiki geratu zen momentu batean Sahatz eskola dago justo lehenengo zonalde horretan, heldutzen ari den zonalde horretan, eta hortaz Sahatz ikastetxea ere bai geroz eta ikasle gutxiago ditu, eta geroz eta espazio libre gehiago geratzen ari da eskola horretan, bestelako ekintzak egiteko, eta planteamenduetariko bat bada, goazten erabiltzera libre geratzen ari den espazio hori, beste edadeko jendeari eskaintzak egiteko, eta hori ere bai aintzat hartu beharreko kontu bada. Gero, Alaitz ikastetxea da justu herrian erdian dagoen beste ikastetxea, bertan herriko erdigunean anitzagoa da, etorkinak gehiago egon daitezke, desberdinak, persona helduak, persona gazteak, jaio berriak ere bai bertan zentratzen da, bertan dago esan dezagun zentro neuralgikoa, ez da udaletxea bertan dago, eta hortaz horretara jendea gerturatzea ez da hain zaila suertatzen. Eta gero daukagu beste hirugarren zonaldea, ez da, lakukoa, familia berriei, berriendako etxebizitzak egin ahal izan den zonaldea bertan dago, eta gazteagoa da zonalde hori, parkea gehiago dago, eta pasioan ibiltzeko ere bai aukera gehiago. Eta horre ere bai, etxebizitza gehiago izan da, ikusten dugu beharrezkoa ere bai etxebizitza gehiago sortzea. Demanda badago, eta, azkenean justu ere, azkeneko udalbatzan, ekaineko udalbatzan aprobatu genuen zonalde horretan, etxebizitzak egiteko dotazionala zen terreno bat aldatu dugu, dotazionala izatetik, pasa dugu dotazionala eta residentziazkoa ere bihurtzeko aukera izateko, ezta? Eta hor, planteamendu desberdinak atera ziren, etxebizitza egiteko beharra dago, eta ikusiko dugu ze etxebizitza mota egin. VPO, hor, azken batean, beste proposamen batzuk ere mai gainean daude, eta landuko ditugu. Ikusten duzu, hemen jarrituko nuke hitz egiten, Barainengo herriari buruz nik ez dakizen bat denboraz, ezta? Proiektu asko dauzkagu martxan, proiektu anitzak dira, hori da gure helburuetariko bat, ezta? Parte hartzea ere bai bultzatu nahi dugu, sortzen ditugun ekintza horietan guztietan, eta bidea egiten hasi gara, 2 urte hauetan bidea egiten hasi dugu, hain justu ere horretan, harremanak sendotzeko, parte hartzea sustatzeko, gauza berriak proposatzeko, eta beste 2 urte baitu oraindik ere aurretik, eta gogotsu ekingo dio gure bai 2 urte hauei. Eta gainera, azkenean aipatu dituzun gauza guzti hauek aintzat hartu behar diren gauzak dira programa egiteko. Bai, hala da. Errealitate bat bizi dugu. Barainen errealitate hori oso markatua dago, oso ezagutza handikoa da. Ez dugu bakarrik udaletxen ezagutzen errealitate hori, baizik eta herrian ere bai, herritargoak ere ezagutzen du zein den errealitate hori. Horregatik elkarlan hori bideratu behar denean,
oso argi daukagu herritarrek ere beraien protagonismo aktiboa izan behar dutela. Erabat kontziente direlako bizi duten errealitate horretaz, eta errealitate horri erantzun bat edo itzulipurdi bat eman nahi baldin badiogu, nola ez, errealitate horren ezagupena duten sektore horiekin kontatu behar dugu. Eta zentzu honetan, bizilagunak, nola ez, bai edo bai, protagonista izan behar dira. Enpoderatu behar gara herritarrak, ez? Erreto horretarako, erronka horietarako, ez? Gu gara gure errealitatea bizi duguna, gu gara ezagutzen dugunak zer nahi dugun, goazen parte hartzera. Eta nola ez, udalak ahalbideratu behar ditu esparru horiek, partekatzeko esparru horiek. Orain arte eta beste hauetan erreakzio positiboak hartu edo jaso dituzue. Bai, egia da, kanal horiek beti irikiak mantendu nahi ditugula, ez da? Parte hartze ariketak guk udaletxetik planteatzen ditugun gauza guztiak, nahi ditugu herritarrek ahalik eta gehien ezagutzea, baina hori ez da parte hartze ariketa bat. Hori ez da, azken batean, elkarlan bat ez da hori, ez? Elkarlana da, guk planteatzen ditugun gauzak, herritarrek ere bai iritzia emateko aukera izatea, kontu horietan. Eta beraiek proposamena jasotzea. Eta horregatik, festen bueltan antolatu diren jarduera guztietan, herritarrek beraiek esaten dute, begira, hau gustatu, edo zer jende gutxi etorri den, edo zergatik izan da aste honetan, edo hori ere asko galdetu izan diguten kontu bat izan da, ez da? Zergatik atzeratu diren pestak, ez dira atzeratu, just ere egokitu izan ditugu datak, prozesu guztira egokitu behar izan ditugu datak, eta zentzu horretan jendeak bota du faltan, ez da, igual lehenago egitea, just aurreko astean ere bai eguraldi ona egin zuen, aste honetan eguraldi txarra egin du, eta horrek ere bai, batzutan zerren pesatua ematen du, ez dago asmatzerik eguraldiarekin. Baina egia da, hartu behar ditugula proposamen horiek, eta izu, proposamenak eta iritziak positiboak baldin badira, aurrera egingo dugu, baina proposamenak edo iritziak ere bai kontrako zentzuan etortzen baldin badira, nola ez, aintzat hartu behar dira, eta hurrengo urtera aipatu ditugun hobekuntzak eta egiteko preste egongo gara, eta nola ez ikusten ditugu beharrezkoak direla iritzi horiek ere. Balantze ona orduan. Bai, balantze ona eta positiboa, beti nola ez, hobetzeko gauza asko egoten dira. Baina ikusita, protekzion ciudadana herritarren babesetik, segurtasunera dagokionean, intzidentzia oso gutxi egon direla. Eraso sexisten inguruan ere bai, ez dugula izan, inolako disfuntziorik zentzu horretan, ez da salaketarik ere. Gero ere bai, drogomenpekotasunaren gatik eta zentzu horretan ere ez dugu izan horrelako relevantziazko intzidentziarik. Eta horretik egin dugun lan guztia oso ongi joan dela. Garbiketa zerbitzuek ere bai ongi funtzionatu dute. Hirigintzak ere bai, paper garrantzitsua du, pesten antolaketan ez, eskenatokiak eraman behar izaten dira, ekarri, argindarra bota behar izaten da, ura ere bai bota behar izaten da, hori ere bai oso ongi joan da dena. Intzidentziak egon dira, baina ez du eragin festen normaltasunean, eta hori ere bai ongi joan da, nola ez kulturatik balorazio positiboa eginda ere bai, parte hartzea oso handia izan delako, aurretik esan dut, ez duela suposatu leku aldaketek, ez duela suposatu horrelako arazo larririk, eta gero ere bai herritargoaren aldetik, zentzu orokorrean, oso positibotza jo dituzte aurtengo festak ere bai, hurrengo urtean ere bai horrela izan daitezela. Horrela izan daitezela, bai. Eskerrik asko Janer etortzeagatik. Eskerrik asko zuei usteagatik, una etortzera eta esplikatzera. Eta ikusiko dugu hurrengo urtean nolakoak diren bestak. Hori da, hemen izango gara esplikatzeko nahi baduzue. Noski baietz. Eskerrik asko.